desfilea. Ni mamu gizon bat naiz eta mamuran bizi naiz. Ni ere mamuran bizi naiz eta mamuran bat naiz. Ni mamu modelo bat naiz eta mamu da oso egin dut. Ni mamu desfiletan mamu moda aurkezten dut. Begira somorruz, zein horian liluragarik doden den aurretan. Kolore biziak dituzte. Ote da mamurik horrelako gauzak hastean ausartuko denik. Izan beharreztua. Zuzan azken berren urtagoetan rentatu ez duen bakarra. Bai, eta zer? Begira, hor aurrean iragartzen dut mamukoa desfilea ikustera sartuko gara. Mamura desfile bat ikusi ase plana. Ixo, hemen txezeniko gara. Ixo, astera da. Jaun Andrea, ongetorria gure mamuko da desfilea. Gaurkoan gutxititik ekaritako azkeneko moda ikusteko aukera izango duzue eta besterik gabe hartatik desfilea. Zuen aurrean zeta beltzezko oilar da. Zeta beltza, txarmangarriga benetan. Katearen paritatezko jeneko burrikezkoa da. Begira, hori ez zain gustatzen, kokodrilako horretako bintzearen. Oso irakortzen dakoztuko, aurtengo honetan mamu moda. Hauzerta daktor aurtengo mamu moda? Atxeden alditxo bat erringo du. Berehala, gara, zure. Bravo, ongi! Orain zen atera potente, mamu gizonezkoen moda? Baziteke geldituko gara ez da? Txotxolo, azken zaizu gustatzen ez da? Bai, ez nuen uste hain atsegina izan zitekenik. Ea orain zuretzat moduko zerbait aproposa erakusten duten. Gizonek eragongo duten modarekin emango diogu jarraipena gore gaurko desfile hori. Mamu